Ordiziako udalak eta gure iragana elkarteak hiribilduaren maketaz eta dokumentuez osatutako erakusketa prestatu dute. Benetan nola zan 1700 urten herria, Ordiziko herribildua, hor dago, detaile guztikin eginda eta beraiei esker izan da, zuten datuk, lortu dituzten datuk, lana, handie da batzetik. Gorka Otxoa de Aldak burutu du Ordizia 1700 urtean nolakoa zen irudikatzen duen maketa. Gure iraganako kideek dokumentuetan arakatuz berregin ahal izan dute duela 300 urteko Ordizia. Hasierako momentuan udaletxeak gurekin kontante zeuenean planteozkun bi ideia. Alde batetik eraikitzia Ordiziako errealitatea dela 750 urte, edo beste errealitate bat gerokua. Eta guk udaletxekin nengon eta gero esan gen, bueno, bai, bisakildeke, baina politena igual izango zen errealitate bat dakiguna. Guk udaletxei planteuko bena izan zen, digo, bueno, gutako 18. mendeko errealitate bat oso dokumentauta, eta hori oinarri hartuta, igual politia izango zen, berreraikitzia gaur egun kontserba berdian erekin asko. Maketan tamaina gutxira bera, dala metro eta piku, eta daula oso zehatzein da, porque dau errespetauta bai gaur egungo orografia, hori kontutan hartu da, eta bai garaiko orografia, hau da, adibidez, 20. da 19. mendian, hobeto esan da, historian zihar, leku batzuk, adibidez, rellena hoindia, edo desmonte bat inzan, adibidez, olako gauzak errespetau india, adibidez, maketan, dau oso zehatzin da. Maketa eta dokumentuak larun baten aurkeztuko dira Delikatu zentroan. 2 bisita gidatu egingo dituzte. Euskaraz 11etan eta gazteleraz 12etan.